Zu Jon, eskolako saskibaloi taldeko entrenatzailea zara. Gaur, Nerea eskolako zuzendariak esan dizu lehiakortasunak gehiegi sustatzen duzula. Jon hasita, 3 abertzo 6 puntuko motzian. Zenbat baloi saskietan, mutil altu askietan, gehiago eskatzen diet beraiei, alden guztietan, behin aukera dagonetan, onena izan honetan, lehiakor izan beharra dago gizarte honetan, lehiakor izan beharra dago gizarte honetan. Arrazoiaren jabean, sentitzen zera ordean, eziketa da etorkizunak, behardun abean, leian daukazu fedea, baina bakoitzai berea. Hau eskolako patioa da, ta ezen ebea. Hau eskolako patioa da, ta ezen ebea. Denak eskaparatean, jartzen diren bitartean, almena duten 3 edo 4, badaude tartean, insistituta nekean, jarrita sasoi betean, ene beraino irits litezke egunen batean, ene beharaino irits daitezke egunen batean. Patioan zenbat neke, oiu egiten diezu fuerte, ta hola ezin da kurrikuluma, nik nahi gisan bete, beraiek hainbat entzute, aleginaren truke, ta ze esango ote diezu lortzen ez badute, ta ze esango ote diezu lortzen ez badute. Zara zuzendari guai, horren beste irakasgai, baina ez zara kirol kontuan argi ikusteko gai. Saiatu altzarete, bai, hori baino enuen nahi, nik irabazten irakatsi dut, ta galtzen ere bai.